11. Arratsaldeon, Christian Bruns, Siemens Energiko kontseilari ordezkariak argibide gutxi eman eta galdera asko piztu ditu gaur goizean egindako agerraldi batean. Siemens Energik atzo iragarri zuen ofizialki Siemens Gamesatik falta zaion zatia erosteko eskaintza publikoa egiteko asmoa. Argi zegoen Alemaniako barkatu taldeak zerbaitekin nahi zuela Zamudioko taldearekin. Azken 2 urteetan ia 2.500 milioi euro galduak ditu Siemens Gamesak. Horietatik 780 milioi azken 6 hilabeteetan. Albisteak nola ez kezka eragindu langileen artean. Sindikatuek gainera informazio eza salatu dute. Badidu dira ohitura dela enpresa honetan, horrelako mezuak, egia esan konkretuki orain ez dago ez, baina, klaro, jende guztiara ari da hitz egiten, zein eragin eukiko duen opaz lanean, lanpostuetan. Eta, bueno, iruditzen zaigu lotxagarria horrelako informazio bat, prensa bidez, plantillari jakitera ematea, ez? Iruditzen zaigu lotxagarria eta adierazten du zer nolako mespretxua duen enpresa honek, bai plantillarekiko eta bai bere ordezkariekiko. Bere aldetik, Arantza Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapenerako sailburuak esan du enpresen bat egitea albiste ona dela, baldin eta enpleguari eusten bazaio. Operazio horren inguruko informazio harrigarria eskatu du hala ere zalantzak usatzeko. Euskadin badu beraz etorkizuna izan dezake, ikerketa gehiago beharko da, hainbat ekimen martxan jarri beharko dira, baina zentzu horretan uste dugu badagoela aukera enpresa hori jarraitzeko eta ongi jarraitzeko. Berriro diot, nik uste lehentasunezkoa da gardentasuna eta komunikazio egoki bat egitea. Ze horrek bakarrikan nolabait aplakatzen ditu eta lasaitzen ditu inplikatuta dauden pertsonak, zuzenean inplikatuta daudenak eta horiek langileak dira. Bien bitartean, Iker Casanova, EH Bilduko legebiltzarkideak Twitter bidez ohartarazi duenez, Euskaltelek eta beste enpresa askok egindako urratsak jarraitzen ari da Siemens. Horrez gain, Casanovak ziurtatu du Ezker Abertzaleko koalizioak urteak daramatzala enpresa estrategikoen galera salatzen. Bada EH Bilduko legebiltzarkideak otsailaren 18an esandako hitzak berreskuratu ditu sare sozialetan. Pero lo que no es una posibilidad sino una realidad es que el centro de decisión de Gamesa ya está perdido con el nombramiento de un nuevo CEO para la empresa que dirigirá la misma desde Madrid, no solo físicamente sino mentalmente, con la perspectiva de que la empresa emprenda un nuevo rumbo cada vez más alejado, si no definitivamente alejado de este país. Espainiako errege emeritua Zarzuela Jauregira itzuli da gaur. 2 urteren ondoren Felipe erregerekin eta familiako beste kideekin batzartzeko. Nola ez harragotza sortu du bidaiak Roberto Uriarte Unidas Podemoseko diputatua. Beste azalpen batzu falta zaizkigu, zaigu interesatzen horren beste bitxikeriak edo zertan dabilen bere erregatetan eta bere gauzetan, eta jakin nahiko genukena da beste gauza batzuk benetan kezkagarriak direnak eta jakin izan ditugunak aspalditik, bere doaitzak eman dituenak 75 milioiko diruak, haziendarekin dituen arazoak, nola dagoen bere egoera beste eskakizun judizial batzuk edo eramaten ari direnak Europako beste estatu batzutan, hau da jakin nahiko genukena, eta ez nola bere temporal librea pasatzen duen. Eneko Andueza, PSE-ko idazkari nagusiarekin ere konexioa egin dugu eguerdian eta ondoko balorazioa egin du aferaz. Nire ustez, Juan Carlosen etorreria uste dugu nahiko sakarra dela eta bestaldetik etortzekoa bazen barkamenak edo azalpenak emoteko izan beharko litzateke, ezta? Espainiatik pasiatzeko eta bere
burua zuritzeko, ezta? Nik uste, pendiente dakala azalpenak emotia, eta horren arabera, uste oso importanti izango zala, bidaia aprobetxatxia, gauza asko argitzeko eta aldeneinean ere, beharrezkoa litzateke ere barkamenak eskatzia. Gure ustez, gardentasuna oso beharrezkoa da halako instituzioetan, eta esatia dakagu berak bere instituzioan edo bere karguaren arabera aprobetxamendu pertsonal bat eduki duela, eta hori onartezina da. Beraz, barkamenak eta azalpenak emoteko izan beharko litzateke bidea. Ordea, asteburu honetan, industria eta ekologiaren inguruan PSEk egin duen jardunaldian adierazti duenez, eredu ekonomiko jasangarria, berritzailea eta inklusiboa eraiki nahi dute Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Udane Arbeo. Trantsizio energetikoaren eta ingurumenaren aldeko apustuan PSEk adierazi du ez duela onartuko ez aitzakarik ez atzerapenik. Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak azpimarratu du sozialistek argi dutela ingurumenarekiko duten konpromisoa eta interes orokorraren defentsan duten implikazioa, industriaren eta ekonomiaren sektoraren hazkunde justua eta iraunkorra bultzatzeko. Eta baztertu egin du interes taldeen eta eskuindarren aurrean legapenak egitea, ezinbestekoak diren erabakiak atzeratza baitute helburu. Interes orokorra defendatuko dugu, beti egin dugun moduan. Gure industriaren eta ekonomiaren hazkunde justu eta iraunkorra. Eta errealismoz egingo dugu, baina ezinbestekoak diren aldaketak eten gabe. Anduezak Crecer Mejor hazkunde eredu berre jardunaldiaren amaiera ekitaldean egin ditu adierazpen horiek, PSEek Donostian egin duen ekitaldian. Besteak beste industria sektoreak digitalizazioaren edo trantsizio ekologikoak ekoizpen sisteman dituen ondorien aurrean egin beharko dituzten aldaketei buruz hitz egin dute. Hitzaldian buruzagi sozialistak esan du modu jasangarrian berritzailean eta modu inklusiboan nola hazi hausnartzeke dagoela. Eredu ekonomiko berria eraiki nahi dugu Euskadin. Eta eredu hori jasangarriagoa, berritzailea eta inklusiboa izatea nahi dugu. Testuinguru honetan Next Generation funtsak sortzen ari diren eragi positiboa baloratu du Anduezak. Eta Euskal Autonomia Erkidegora bideratutako 819 milioi euroa gogorarazi ditu. Baita Euskal Ekonomiaren funtsezko arloetan lankidetza publiko-pribatuko 11 perteak ere. PSeko idazkari nagusiak alaberra arreta jarri nahi izan du sozialistak eraikitzen ari diren arau korpusean. 2050erako berotegi efektuko gasen isurketetan ekonomia neutrala lortzeko helburua lortzaldera. Helburu hori Espainian berriki onartu den klima aldaketari eta trantsizio ekologikoari buruzko legeetan oinarritzen da. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan lege horiek oraindik onartzeko fasean daude. Jaietan, emakumeen aurkako indarkeria prebenitzeko gidaliburu bat jarriko da udalen eskura. Lakuan aurkeztu dute ekimena eta bertan izan da Amekako lantaldea. Uda heltzear dago eta honekin batera jaiak. Emakundek egina Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko foru aldundiekin eta eudelekin lankidetzan, jaietan emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzeko tokiko prozesuak sustatzeko gida aurkeztu da. Ez dago aitzakirarik. Eta jaiak ezin dira aitzakia izan emakumeok jarrera sexistak jasateko. Emakumeok jaiak askatasunez ospatzeko eskubidea dugu. Eta hau bermatzeko jarrera aktibo bat behar dugu gizarte osoarena, erasoen kontra eta berdintasunaren eta errespetuan oinarritatuko harreman alde. Udalen artean banatuko den gida, jaietan emakumeen aurkako eraso matxistak prebenitzeko herrietan egiten ari diren lana indartzea du xede, berdintasuna eta errespetua ardatz direlarik. Uda berezi honen aurrean egoerak larritzen du, izan ere oraindik emakumeak jai giroan ez dira behar beste seguru sentitzen. Pentsatzeo tamalez, beti bezain txarra izango dela, edo ez dakite azkeneko datuen arabera bai ikusten dela, edo zein jai, herritako jaiak hasi direla orain, eta datuak ez direla bat ere onak, eraso homofoboak ere igo dira izugarri pila, eta bastante larritua nago egoerarekin, ez? Azkenaldian bai agertu da iragarkietan gero eta eraso gehiago dela batez ere hemen Gasteizen eta pizka bat
Kaletik agian ateratzea bakarrik gauean batez ere beldurra, baina goizez ere bizi ditut horrelako erasoak. Cuando salimos de fiesta, por ejemplo, yo intento no volver nunca sola a casa y así, porque sí que cuando vuelves sola parece que ya si tienes a alguien detrás ya piensas como que te va a hacer algo así y siempre vas como con el miedo de que te va a pasar algo. Eraso matxistak identifikatzeko eta prebenitzeko, eraso baten biktimei arreta emateko eta eraso bati erantzun publikoa antolatzeko jarraibideak emateaz gain, erantzkin bat du, bereziki ostalaritza sektoreari eta txosnei zuzendua. Ekainaren 5ean Gasteizen emakumeren lasterketa ospatuko da eta gaur izan da aurkezpena Gasteizen. Aurten 5.400 kilometroko ibilaldia prestatu da, minbizia duten emakumei ahotsa eta ikusgarritasuna emateko helburuarekin. Esta edición vuelve a ser muy especial porque volvemos a nuestros orígenes con un mejor recorrido, con mayor participación, que se ha vuelto a incrementar la participación de la mujer en este tipo de eventos, y una carrera que vuelve a ser totalmente solidaria, en un circuito de 8 carreras por 8 ciudades, y Vitoria, junto a Madrid, una de las pioneras de ello. Pandemiaren ondorioz, 2 urtez ospatu gabe egon ondoren bueltan izango da ibilaldia. Igandean ospatuko da Bizkaiko ikastolen jaia Erro, Harri, Har lelopean. Salo Aldatz abuzu ikastolako zuzendaria. Neskeria badeko txanda guztiak lotute, ja infrastruktura guztiak ja dagoagu prest. Orain ja azkenengo txanpan, ja lapa bera tokatzen jaku, eta aurrera. Bakarrik geratzen zaigu ja eguraldi ona, ez? Ja hori ere enkargatuta dagogu, orduen. Listo, eguna iristeko zai. 3. antolatzen dugu, eta ia esan oso erronka handia izan da. Azkenan ezin dugu ahaztu 2 urtez egon garela pandemian, orduan berriro berreskuratzea, azkenean kriston elkarlana egin izan dugu guraso, ikasle, irakasle guztien artean. Urte osoan zehar egindako lanari esker, bai lortu dugu berriro, nolabait kohesioa lantzea ikastola mailan, eta zentzu horretan oso pozik gaude. 2022ko ibilaldia Bizkaiko ikastolen jaia Bilboko abuzu ikastolari egokitu zaio. Maiatzaren 29an 3. aldiz ospatuko da ibilaldia abuzun. Pandemia osteko Bizkaiko lehen jai erraldoia familia zain lagunekin euskaratik eta euskaraz ospatzeko eguna izatea nahi du Bizkaiko herri handinetako ikastola atxikienak. 2022ko ibilaldiak Erro, Harri, Har leloari helduko dio. Leloa oso jolastia da eta argia da, ez? Batetik dago erro. Erroak, sustraiak, sendotu nahi ditugulako, arro gaudelako zer garen, nor garen, errotarri bat bezala bueltak eta lantzen gabiltzalako geure irina, eta geure irina euskara da, ez da besterik. Eta Erro, Harri, Har. Guztira 4,2 kilometro eta 4 gune izango ditu ibilaldiak. Ikastola gunea, abuzu ikastolan, Erro gunea, Ibai Eder Parkean, Harri gunea, Oiagarran, eta Har gunea, Montefuerten. Antolatzaileek azaldu dutenez, musika, jokoak, ikuskizunak, tailerrak, kirola, dantza, ipuinak eta askoz gehiago uztartuko ditu ibilaldiak. Horrez gain, ibilaldiaren zirkuitua eta guneak garbi mantentzea eskatu dute, eta gaineratu dute erasorik gabeko jaia izateko protokoloak landu dituztela. Maiatzaren 29 bitarte Halaber ibilaldia.eus webgunean ibilaldiari buruzko informazio guztia dago eskura. Epaiketaren bezperan Alkontzako enpresa batzordeak, zuzendaritzak eta Jaurlaritzako industria zuzendariak bilera izan dute. Hala ere, Alkontzako lantegiko grebalariek salatu dutenez, Ditarko zuzendaritza ez da bertaratu, eta bere ordez bitartekaria den Norgestion izan da. Horrez gain, Labeko ordezkarien ustez, biharko epaiketa bertan bera geldituko da. Epaiketaren bezperan, Alkontzako enpresa batzordeak, zuzendaritzak eta Jaurlaritzako industria zuzendariak bilera izan duten. Hala ere, Alkontza lantegiko grebalariek salatu dutenez, Ditarko zuzendaritza ez da bertaratu, eta bere ordez bitartekaria den Norgestion izan da.
Horrez gain, labeko kideek azaldutenez, Alkontako zuzendaritzaren hitzetan lan erregulazioa, hau da, 25 kaleatuen erabakia irmoa da. Horregatik, akordiorik ez denez egon, epaitekien soluzioren zain daude. Izatez, maiatzaren 24an, Alkontako 25 kaleatuen epaiketa da. Hala ere, labeko kideek adierazi dutenez, eure izoilik heldu zaie jakinarazpena, eta aldiz, labek eta komisiones obrerasek ez dute ezer jaso. Horrela, labeko ordezkarien ustez, epaiketa bertan bera geldituko da. Greba mugagabean jarraitzen dute Alkontzako langileek eta ostiralean ezaterako manifestazio jendetzua egin zuten Berangon enpleguaren defentsan eta Alkontzako etorkizunaren alde. Bertan, besteak beste, Alkontzako lan gatazkan implikazioa eskatu zioten Eusko Jaurlaritzari. Irizarrek Alkontzako langileekiko erakusten ari den mespretxua eta erakundetatik daukagun isiltasuna salatzera. Onartezina da Alkontzan bizitzen ari den garena. Onartezina da herri honetako langileak jasotzen dugun eraso etengabeak. Irizarri gainera industria plana exigitu zioten. Seguimos sin tener noticias de Irizar. Exigimos a Irizar que se siente con nosotros para buscar una solución que no puede pasar por la destrucción de empleo y que entregue un plan industrial que garantice el futuro de Alkontza. Herritarren babesa eskertu zuten Alkontzako langileek, baita bidelagun izan zituzten langileak, Tubacex, Novaltia, Zuloaga eta PCBkoak tarteko. Ezinbestekoa da egunero jendeak erakusten digun hurbiltasuna eta eman diezagun laguntza. Irizar Mobilitiko langileen langatazka konponduta euren erresistentzia kutza eman zieten Alkontzakoei. Espero deu, gure borroka bezala, beraienak ebai, helburue lortzea. Klima larrialdiaren arira, Pinioetako glaziarren erdia baino gehiago desagertu dira, eta 20 baino ez dira geratzen barkatu, oreka egoera delikatuan, jarraian zehetasun gehiago Udane Arbeoren eskutik. Klimaldaketa itsasoko urmailaren gorakada berotzeak larrialdi egoera areagotzen da mundu osoan. Pirinioetako glaziarren erdia baino gehiago desagertu da 1983tik, eta beraz 20 baino ez dira geratzen jardunean, eta oreka egoera delikatu batean daude. Hori da hain zuzen ere klimaldaketaren Pirinioetako behatokiaren Adapir proiektuaren ondorietako bat. 1959tik 2020ra urteko batez besteko temperatura 4,6 gradu igo dela ohartarazten baitu. Horrekin batera klimaldaketa neurtzeko funtsezko adierazletako 4 markak hautsi zituzten 2021 batean, munduko meteorologia erakundeak adierazi duenez. Horren arabera giza jarduerek planeta mailan aldaketak eragiten dituzte lurrean, ozeanoan eta atmosferan, eta aldaketa horiek ondorio kaltegarriak eta iraunkorrak dakartzate garapen iraunkorrerako eta ekosistemetarako. Berotegi efektuko gasen pilaketa, itsas maila, ozeanoen berotze edukia eta hain azidotza dira markak hautsi zituzten adierazleak. Horiei dagokienez txostena nabarmendu dute ozeanoen pH-a azken 26.000 urteotako mailarik baxuenean dagoela, eta azidifikazio hori gertatzen dela ozeanoek xurgatzen dutelako gizakien ekintzarengatik sortutako karbono dioxido isurketen ia laurdena. Itsas mailaren igoerari dagokionez goia jo dute datuek. 2013 eta 2021 epean 4,5 mm igo zen, batez beste urtero. Horrek esan nahi du 1993 eta 2002 artean erregistratutako halako bi egin zuela gora. Hori gertatu da txostenak dioenez izotz kontzentrazio handiak masa galtzen eta urtzen ari direlako. Hori ez gain nabarmendu dute Antartikako ozono geruzaren zuloa ohikoa baino zabalagoa eta sakonagoa izan zela iaz, hain zuzen 24,8 milioi kilometro kuadrokoa. Testuinguru honetan Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundaren idazkari nagusiak energia eredu aldatzeko deia egin du. Erregai fosilak kale itsu bat direla adieraziz ingurumenari dagokionez, baita ekonomikoki ere. Testuinguru honetan Gazteen Euskal Behatokiak burututako inkesta baten emaitzen arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gazteen 78%ik larrialdi klimatikoen gaudela uste dute. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gazte gehienen iritziz egungo egoerak larrialdi klimatikokoa da, eta nagusiki amorrua eta sumina eragiten diete klimaldaketaren gainean pentsatzeak. 40% uste du klimaldaketaren aurkako borrokak lehentasunezko izan beharko lukeela Euskal Autonomia Erkidegoan.
Gazteen Euskal Behatokiak argitaratu duen klima aldaketa, energia trantsizioa eta garapen jasangarrirako helburuak inkestak jasotzen ditu datuok. EAEko 15 eta 30 urte bitarteko gaztei egin zitzaien inkesta. Gazte kolektibo horren iritziz aurrerapen zientifikoek ezingo diote klima aldaketari aurre egin, guk bizi estilo aldatzen ez badugu. Gazteen ustez egungo eredu ekonomikoa eta kontsumo ohiturak aldatu behar dira. Era berean gazte gehienek izan dute trantsizio energetikoaren eta Europako itun berdearen berri. Baina gehienek ez dute uste posible denik itun horren helburu nagusietako bat betetzea. Alegia 2050erako berotegi efektuko gasen zero emisio garbi lortzea. Klima larrialdiaren harira Goan Earth aldizkarian argitaratutako ikerketa berri bateko hartarazi duenez, klima aldaketaren ondoriozko ingurumen temperaturen igoerak eragin negatiboa du gizakien loan, urtean atseden orduak murriztuz. Hala ere funtsezko giza jardueretan ere eragin handia izan dezake, ongizaterako funtsezkoak diren jokabide emaitza psikologikoak eta fisiologikoak barne. Ikertzaileen arabera bere aurkikuntzek iradokitzen dute 2089 urterako temperatura suboptimoek urtean 50 eta 58 lordu hartan igatu dezaketela pertsona bakoitzeko. Gainera uste dute temperaturak logaleran duen eragina nabarmen handiagoa dela diru sarrera txikienak dituzten herrialdeetako egoiliarrentzat, baita adineko helduentzat eta emakumeentzat ere. Nazioarteko gai helduta berriz, Pablo González kastariaren behin-behineko espezialdia igandean amaitu beharko litzateke, baina fiskaltzak ura luzatzea eskatu du. 10 urteko espetxe zigorren aurrean egon daiteke. Aneira Zabal, Berlin. Harrigarriena izaten ari da jendearen eta gobernuen isiltasuna ikustea kontu honekin, ez? Azkenean, Pablo González bihurtu da simbolo bat ulertzeko nola gerra honetan, Ukrainako gerran, gailentzen ari diren alde bakarreko diskurtsoak. Hau da, bakarrik beltza edo zuria erakusten dutenak eta ikuspuntu kritiko guztiak isilarazteko ahalegin bat islatzen du nire ustez Pablo Gonzálezen atxiloketak. Isolamendua da agian, ez dakit, nik esango nuke polemika gehien sustatzen duena eta lotxagarriena, ez? Azkenean Europako Batasuneko herrialde baten baitan atxilotuta daukaterako, kasu honetan Polonian, eta oso zaila izaten ari delako defentsarentzat ere, berarekin beharrezko defentsa bat ezur mamitzea. Nik esango nuke hemen turku buru bat bilakatu dela, hau da, bera bihurtu dela pixka bat Ukrainako gerran gertatzen ari denaren simboloa kazetaritzaren ikuspuntutik, eta oso arriskutsua iruditzen zait. Badintza Zimarin, Ukrainan gerra krimenengatik auzipetutako lehen soldadu errusiarra izan da. Soldaduari biziarteko kartzela zigorra ezarri diote zibil bat hiltzeagatik. Наша команда не была команда. Да. Я признаю вину, я понимаю, что вы не сможете меня простить, но я прошу прощения за все, что я делаю. Наша команда не была команда, но покажите в составе колонны. А что будет там дальше, я не знаю. Arrapazank eszena Bilboko gazte talentuen lehiaketaren gala izan da maiatzaren 20an eta 21an Bilborroken. Bilboko udalak eta euskaltzaleen topaguneak antolatutako Arrapazank eszena Bilboko gazte talentuen lehiaketaren gala izan da maiatzaren 20 eta 21an. Arrapazank 10-18 urte bitarteko bilbotarrei zuzendutako programa bata, eta helburua da gaztetxoen artean euskararen erabilera sustatzea. Eta horretarako eurentzat interesgarriak diren ekintza erakargarri eta berritzaileak antolatzen dira,
Eta lortu nahi dana da euskara esperientzia positiboekin lotzea. Hiru programek osatzen dute egitasmoa: Arrapazank arratsaldeak, Klikzank eta Arrapazank estena. Eta gero azken ditekogu Arrapazank estena, ez? Eta orduan hor gazteak casting batera aurkezten dira, horti batzuk aukeratuak izaten dira eta izaten dituzte hori, entseguak eta masterclassak. Bilboko udaleko euskara eta hezkuntza sailak eta Euskal Talent Topaguneak elkarrekin antolatzen duten lehiaketa bat da. Bilboko gazte talentu lehiaketa bat izango litzateke eta disiplina ezberdinak lantzen dira: antzerkia, dantza, musika, zirkua eta beste, magia eta baita ere. Orduan, gazteak apuntatzen dira, helburu nagusia izango litzateke euskara sustatzea gazte bien artean, eskolatik kanpo eure gustoko dituzten ekintzak eginez, euskara sustatzea izango litzateke, era berean gustoko dituzten ekintzak eginez esaten nuen bezala. Azken hau, Bilboko gazte talentuen lehiaketa bat da eta disiplina ezberdinak lantzen dituzte. Castingak pasatu ostean, talentua garatzeko masterclass eta tudoretzak izaten dituzte, eta azkenik ikuskizuna aurkezteko aukera Arrapazank galan. Eta gero azken pausueia da gala, azken gala, alde batetik dauz seniorrak, eta bestetik juniorrak. Juniorrak dira 10-13 urte bitarteko gaztetxoak, eta seniorrak 14-18 urte bitartekoak. Eta gala honetan bi egunetan egiten da, Bilbo Rocken, eta hor sariak egoten dira, eta aurten berrikuntza moduan irabazleak aukingo dago aukera goazeneko castingean parte hartzeko. Maiatzaren 24-tik 29-ra bitartean Gasteizko kaleak barre algaraz beteko dira. Komedialdiaren bigarren edizioaren harira. Besteak beste, maiinguruak, erakusketak eta ikuskizunak izango dira nagusi. Eta horrekin utziko zaituztegu. Besterik ez guraldetik eta gogoratu, nahi duzuen aldiro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Zer esan nahi du honek? Positiboa dena argidun, enfoke... Azkenik Gasteizek bere umore jaialdia du. Maiatzaren 24-tik 29-ra hiriko kaleak barre algaraz beteta ikusteko aukera izango da. Bigarren edizioa abian da eta besteak beste mahai inguruak, erakusketak eta ikuskizunak izango dira nagusi. De mayo, aquí y ahora. Sí que quería decir... Besteak beste Oskar Terol, Jose Cruz Gurrutxaga eta Susana Soleto bezalako izenak izango dira holtza gainean. Enfoque positibo. Hemen eta orain, komedialdia etorri ikustera. Pandemiak eragindako gogorik eza eta goibeltasuna izan ziren komedialdia jaialdiari ekiteko abiapuntu nagusiak. Josu Olano egitarauaren antolakuntzaz arduratzen da, eta arkere beharrezkoa ikusi zuen egoera zela medio umore jaialdi bat sortzea Gasteizen, umoreak pertsonen bizitzan duen garrantzia zohartuta. Egun batean bildu ginean eta COVID pandemia zen eta jendea txita egon zala da. Ez dakit horrein digen den edo horrein digez, hain ez urratzen. Baina
Horren inguruan hasi ginen hizketan eta esan genuena izan zen, hau jendea batez ere eta gizartea eta dana animatu behar dugu, eta humore pixka bat lipi behar dugu hemen, ze dana ematen zuen oso tristea zala, oso durbela eta orduan bururatu zitzaikon jaialdi bat egitea horren inguruan, humore jaialdi bat egitea Gasteizen. Aldarria argia da. Alde batera utz ditzagun arazo eta kezkak eta momentuaz goza dezagun orain eta beti eta herri batekin posible izan ez gero. Jendeari esan nahi geniona zen aztu zure kezkak, aztu pizka batean problemak. Problemak ez dira desagertuko, zuk ez bat dituzu desagertarazten. Beraz, arrege problemekin. Eta horrezigatik azpimarratu nahi genuen, hemen txe, eta orain txe disfrutatu. Oso importantea dara. Zuek ere ordua pasatzen dituzute armairu aurrean zer jantzi pentsatuz? Saio honetan 333 proiektua zer den erakutsi nahi dizuet. Ikusiko duzue metodo honekin zein erraza izango den gune egunerokoa armairuaren aurrean. Kaixo, udaberrian gaude. Eta gainea gaur beroa egiten du, orduan pentsatu entxalada bat egitea. Eta ze entxalada ingo dugu? Ingo dugu kinoa entxalada. Kinoa ez da zereala, ez da lekalea, berriz hazi bat da. Ez du glutenik eta funtsezko aminoazido iaia guztiak ditu. Beraz, esate dute dela elikagai kompleto bat. Kinoak dauka saponina. Saponina pozoitsua da horregatik normalen guk garbitzen dugu kinoa. Ni pentsatzen dut ja ez dula saponina ukiko, baiz pare nik beti garbitzen dut. Orduan, hemen daukat neurri bat kinoa. Orduan, ingoetena da, garbituko dut hemen, normalen txorrotan egiten dugu, garbitzen dugu. Eskurritu eta ja botako dugu lapiko baten. Bale. Botako dugu bat eta erdi ur. Hola. Betetzen dugu bat, oraino, botatzen dugu kinoan. Eta orain, erdia. Bat eta erdi. Gatza. Eta sutan jarriko dugu. Jarri dugu atope eta tapatuko dugu. Irekiten hasten denean jetxiko dugu sua. Eta utziko dugu, esan dugu, 10 minutu egosten, suabe. Bueno, bitartean egingo duguna da, prestatuko dugu entxaladako osagai hauek. Hortarako hemen dugu tipulina, egingo dugu txikitu pixkat. Orain, tomatia.
perrexia dadotan jarriko dugu. Perrexia txikituko dugu.